Neurtzen duguna berez, nekosa, da antxoen arrautzak, hori da neurtzen dugun gauza. Nola neurtzen dugu, ba, joaten gara barkuan, eta 6.000-etatik 6.000-etatara botzen dugu sare txiki bat, eta oso fina. Eta sare fina horretan etortzen diren arrautzak jasotzen ditugu, eta gero laborategian, mikroskopioan, zenbatzen ditugu zenbat arrautza dira. Daude, hor, planktonean eta daude? Planktonean, daude, arrautza horiek, sare horiek dira planktona jasotzen. Eta daukagu plankton bota asko, zooplankton gauz asko, baina baita ere arraien arrautzak. Eta antxoen arrautzak bereziak dira, zeren ez dire borobila baizik pixka tobalatutak eta neko horrexak dira ikusteko. Eta egiten duguna dira horiek zenbatu. Gero egiten dugu ikusi eme bakoitza zenbat arrautzak jartzen dituen. Ikusten ditugu emearen gonadak ikusteko ia zenbat arrautzak dituzten barrenean. Eta berez azkenean egiten duguna da zatiketa arrez bat, ikusi zenbat arrautza duen uretan, zatitu ia eme bakoitzak zenbat arrautz hartzen dituen, eta horrela teatzen dugun azkenean kopurua. Pixka komplikatu da dugu, ba, ira matematika batzuk gehiago atzian, baina oinarrian hori da.